Eleante. Alkatearen aginduz, jakinarazten dizuet, gaur, eskal eskontza izango dala Mutrikun. Lehenengo, ultzaineruakin kale jira egongo da. 11:00 komendutikan, nobixi aterako da bere arreoa Gurdixan hartuta. Nobixua berriz, atxukaletik bere gurasoekin beko plaza iritziko da. Bertan, arreoa ikusteko aukeri egongo da. 12:30 eskontza ospatuko da goiko plazan. Aritzako Isabel eta Zapatarit kaleko Jose Miel eskonduko dira. Ondoren, dantzaldia goiko plazan. 3:00 Egainaneko frontoian, herriko bazkaria izango da, eta bazkari ondoren, erromeria deko plazan. Atzaldian, ondo pasa, Mutrikuko herrian. Egunon guztioi, gaur Aritzako Isabel eta Zapateikaleko Jose Miel eskontzeia. Pozik eoteko egunara eta hemen elkartu gea emazte gaixak eskontzara daraman arreua erakusteko. Ikusten dezuenez, Gurdixa ondo otoretuta jarri deuen. Eta bertan doz, datozen urtietan, zenarre emaztiak erabiliko deuen ontzi, oe eta gainerakoak. Hauxera, Isabelek Zapateikaleko etxe berrira eramango doan arreua. Honek merezireu ikustia. Eta oain, ospa dezagun arreo festa.
Eguerdion guztioi. Gaur, Mutrikuko Txurruka plazan bildu gara bi herritarren arteko ezkontza ospatzeko. Aurrerantzea, elkarrekin bizitzeko konpromisoa hartuko dute. Zuek nor zaituztegu. Eta zein dakarzu ezkontzera? Jose Miguel, Arretalaga. Eta zuek nor zaituztegu. Isidro Iriondo, Juana Josepa Anzorregi. Aritza Baserriko. Eta zuek zein dakarzu ezkontzera. Gure alaba Isabel Iriondo Anzorregi. Horrela esan eta adostu dute kontratua. Testigu izan dira herri honetako Eugenio Ibarzabal eta Antonio Etxeberria. Guztiek dute kontratua irakurri eta sinatzeko eskubidea legeak agintzen duen bezala. Beraz, horrek esan nahi du kontratuarekin ados zaudetela eta inor behartu gabe eta borondatez sinatu duzuela. Hola, alda? bai. Momentu honetan, zeitxarretan, elkarrekin bizitzeko konpromisoa hartzean zaudete. Ados al zaudete? Bai. Eta zin egiten duzue? Bai. Hala, aurrerantzea, eta hemendik aurrera ezkonduta geratzen dira. Gora ezkonberria!